Así. Bueno, gu Josu, Ander, Xuan, Xabier gea, da gaur hona etorria, askotxiko estai honenai, zuei buruzko galdera batzuk egitea. Hoi nire lagun Xuanek galdera batzu ingoizko, Egun hon, azteko presentaiza ire burua. Izena. Izena eta abizena eta. Koitea, zentena koitea. A ber, galdera batzu egingo txagoen, eta lehenengo azteko, zure ustez, basoa ondo zainduta aldauda, zer aldatuko zenuke? Baso ondo zaindu, Ondo zaitute. Ondo zaindu baso. Hori. Baina hor, nik petatzea basuek behar dula, ondo zaitute, hori joan hori dela urte asko. Ointzaurek, nehetzako zikinek. Zikinek enberdik, basuek garbiu. Zene garbiu ditu, hori beste basua. Baina basue zaure zikinek. Horiek. Da horregatik zaure, horregatik botatzetxe honek. Zio, korsu eta txarrixe. Bai. Asko. Zerrat bien basue zikine daurelako. Bai. Arrazoiok. Eiztarizaren aldetik, zure ustez gure basoen egoera kalte egiten aldie bertan bizi diren animaliei? Ez, mejora. Izate potxa. Basauri eta kortzuta dizula, kalte dizula. Kalte jola. Arrazoiok. Pino gazteita zuitut, basauri eta zela jen usurtuta nahi zula da gu jela mejorako pota. Alba basu zena zikina hoben. Atzeno galeri zebiko zau, zu arrantzan hiltze zarenez, zure ustez basoko egoerak badu eraginik gero kalean ikusten dugun ibaian. Mendiko txaia gero urrek ematetxin gauz eta txaia zaborrak eta gero ibase kontaminut eta. Hori mendixena baino geixo enpresana. Hori enpresana eta geixo, bai. Mendixe baino, kotze bat gau zea ondi bat, euri ondi bat kotze bat gau, orduan egotetu, saka etortzetu, baina normalinez tegolitu bat. Hoi, eskerria... Pasardik eta zeak egitela, korzuetak galera egitela, pinuta izit, pasarretan egite galera egitela. Bueno, eta bukatzea, atzen aldi asko harrapa alde o asko bota alde? Baina arte, mesazke gaitu. Ondo. Kortzu beste molos. Ondo. Hoi, eskerri asko gure aldera erantzuteati eta... Ondi botak,